berri den urtearen errepasoa egin du Kontseiluak Bilbon eta hasi berri den honetan langai izango dituenak aurkeztu ditu. Batu zalatu adostasun soziala ere zabalagoa egita izango da nagusietako bat eta horretarako Kontseiluak lehentasunezkotzat jo du beren burua euskalgintzatik eta euskaratik aparte xamar ikusten duten eragileetan orbanakoekin lan egitea azaltzeko batetik euskararen normalizazioa eta bizi berritze prozesua zer den eta nola lotzen den kohesio eta justizia sozialarekin eta bestetik haiei erantzun eta adostasun puntuak bilatzeko eta lantzeko. Izan ere Eskisabelek azpimarratu du adostasunak ez direla berez sortzen, baizik eta landu eta josi egiten direla. Arratsaldeon guztioi eskubideak bermatzeko, baina hizkuntza politikan jauzi bat egiteko beharra dagoela berretsi du Eskisabelek eta euskalgintza jabetuta dago horretaz haren arabera entzun. Pentsatu dugu protokolo bat martxan jartzea, nolabait eraso hoien aurreko ezadostasuna, inkluso haserrea adierazteko. Pixka bat erabili nahi dugun eredua emakumeen mundu martxarena da, feminismoak asmatu du bere eraldaketa sozialeko prozesu horretan halako kontrakotasunak eta bortizki etortzen direnean protokolo bate aktibatzen, herritarrak horren kontra daudela adierazteko, ahalduntzeko baita ere, eta gainera hori taldean egiten direnean, bestelako jarrera eta egiteko modu berriak sortzen dira. Ez da berria gobernukide diren alderdi politikoen arteko liskarrak gertatzea, hauteskunde kanpaina baten atarian herritarrei botoa eskatzea egokitzen denerako, bestearekiko desberdintasunak nabarmentzeko beharra dute elkarrekin gobernatzen dutenek eta joera hori aintzat hartuz hobeto uler daiteke EAJ eta PSE azken egunetan izaten ari den polemika handia, Gasteizko Arana zentroa dela eta goiz honetan esaterako Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramailea Espainiako gobernuak Gasteizen egin nahi duen nazioarteko babeserako harrera zentroari buruz mintzatu da, esanez migrazio arloko konpetentziak Espainiarenak direla eta berak hartuko dituela erabakiak. Azaldu du Arana klinikaren baitan sortutako eztabaida ixteko konpromisoa hartu dutela Jaurlaritzako kideek eta horretan elkarrizketarako deia egin diotela gobernu espainolari. Eta migrazioari buruzko eskumena gaur-gaurkoz Espainiako gobernuarena da. Baina horrenbesteko egia da, persona horiek bai gure artetik pasatzen direnean, gure lurraldetik pasatzen direnean, edo bai gure artean bizitzera geratzen direnean, behar izan batzuk dituztela. Eta behar izan horiek eskaintzea Euskal Erakundeen ardura da. Beraz, erakunde askoren arteko lana behar da gai honi aurre egiteko. Gaia ez da erresa eta ez dauka erantzun errezik, baina beharrezkoa da elkarrizketa, koordinazioa eta lankidetza. Bestaldetik aurrera pausoak onartuta ere ez dituzte etengo protestak Donostia ospitaleko krisia konponbidean jartzeko oinarriak adostu zituzten joan den astean langileen ordezkariek eta Osakidetzako zuzendaritzak atzo goizean Donostialdeko ESI erakunde sanitario integratuko zerbitzu buruek batzarra egin zuten ospitaleko langileekin, bilera hartan adostutakoak jakinarazi eta hurrengo urratsak zehazteko. Azaldu dutenez, baina mobilizazioek ez dute etenik izango oraingoz. Langileen ordezkarien esanetan protestei eutsiko diete datozen egunetan Osakidetzarekin hitzartutako aurreakordioak ez hartzen ari direla egiaztatu arte. Hori gertatzen denean bertan bera utziko dituzte elkarretaratzeak. Are joan den asteko bileran ahoz adierazitako konpromisoak idatziz eta sinatuta jaso nahi dituzte langileek horiek horrela eta aste honetan urratsen nabarmenik ez badego heldu den astelenean berriz helduko diete elkarretaratzei. Hala ere, medikuek begi onez ikusten dute Osakidetzako zuzendaritzarekin adostutakoa eta konponbiderako ateak zabaldu ditzakeela uste dute. Zehazki, 3 konpromiso hartu zituen Osakidetzak beste horren beste batzorde sortzeko Donostialdeko ESIko langileen parte hartzea zehazteko batzordea, osasun prozedurak zer erietxetan egingo diren erabakiko duen batzorde teknikoa eta Donostia ospitaleko lantaldearen egonkortasuna aztertuko duen batzordea.
Donostiatik Bilbora, Kenmok Bilboko talde antimilitaristako bikide epaitu dituzte gaur goizean 2021ko abenduan egindako protesta baketsu batengatik. Espainiako armadak Irala auzoan duen kuartela eraisten ari zirela antzeztu zuten. Bada azpiegiturako hormetako batean kalteak eragitea leporatuta, fiskalak 18 hilabeteko espetxe zigorra eta 4.500 euroko isuna eskatu du ekintzaile bakoitzarentzat. 18 hilabete eta 4.500 euroko isuna. Eskatzen dizkigute. Leporatzen dikute kalteak. Garrantzi gehiago jartzen diote horma baten kontra egindako kalteak, gerratek sortzen dituzten kalteak baino. Eta Bilbon garela urtean airearen kalitatea hobetzeko helburuarekin 50.000 biztanletik gorako herriguneetan emisio gutxiko eremuak ezarri beharko dira Europak aginduta. Fokua Bizkaiko hiriburuan jarrita, aginduak zer eragingo duen aztertzeko nora abete Bilboko udaleko mugikortasun eta jasangarritasun zinegotzea izan dugu gaur gurean entzun jarraian, nolakoa izango den etorkizun hurbileko Bilbo emisioa pala ardatz hartuta. Guretzat oso importantea da Bilbon daukagun egoera ondo aztertzea, datuak izatea, gero neurriak martxan jartzeko, ez? Eta horregatik bi ikerketa ezberdinak egiten ari gara, bata da karakterizazio ikerketa bat, hau da, zein motatako ibilgailuak dauzkagun Bilbon eta zenbat kutsatzen duten, eta gero beste alde batetik zein den gure airearen kalitatea. Hori emango digu argazki bat, oso importantea gero neurriak martxan jartzeko eta batez ere jakiteko nondik hasten garen eta nora goazen. Orduan, Bilbo eremua izango da geurea. Eta ekonomiarekin lotuta Gipuzkoara bueltan urtebetetik gorako geldialdiaren ostean garraiolarientzako bidesari berezia Gipuzkoako errepideetara itzuli da. 2018 eta 21 bitartean Gipuzkoako Foru Aldundiak kamioilariei bidesari berezi bat kobratu zien N1 eta 15 errepideetako 19 kilometrotan, baina Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak eten egin zuen Gipuzkoatik kanpoko garraiolarientzat diskriminatzailea zela adierazita. Hala Aldundiak berritu egin du sistema eta Europako Batzordeak onespena eman ostean arau berria onartu zuen hilabete hasieran. Atzo hasi ziren 3,5 tonatik gorako ibilgailuei kanona ordainarazten. Aldundiak nabarmen handitu du ordaindu beharreko errepide zatia. Lehen 19 kilometro ordaintzen ziren 3 zatitan eta orain N1 eta A15 errepideak beren osotasunean dira ordainpekoak 76 kilometro. Horretarako Aldundiak 7 arku jarri ditu eta sarrera irteera guztietan banderola bana 108 guztira. Aldundiaren arabera sistemaren berritzeak 25 milioi euro inguruko kostua izan du. 3,5 tonatik gorako ibilgailuek ordaindu beharko dute bidesaria horrela. 3,5 eta 12 tona bitartekoek kilometroko 22 zentimo ordainduko dute eta 12 tonatik gorakoek berriz 28. Hala ere indarrean dira jada ibilgailu jasangarrienentzako deskontuak. Gaizlatuta berriz, Pablo González kazetariaren espetxaldiaren luztapena berretsi du hilabete honetan Poloniako auzitegiak eta hala urtebete egingo du kartzelan espioitzaz akusatuta. Kazetaritza eta adierazpen askatasuna edota kazetaritza eta informatzeko eskubidea banezinak dira. Hala urtarriaren 24a kazetariaren eguna dela aitzakiatzat hartuta Gonzálezen kasua ekarri gura izan dugu gogora gaur gurera Leire Iturregi Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslearen eskutik adi. Ze oso momentu delikatuan gaudela esango nuke, ezta? Adierazpen askatasuna eta informatzeko eskubideari buruz hitz egin dugu eta hitz egin duzue eta horri gehituko nioke bere bai prentsa askatasunaren garrantzia. Zergatik, hirurak direlako demokrazia osasuntsu baten oinarri ezinbestekoa. Eta horietako bat ez badabil ondo, gure demokraziaren kalitatea ere ez da hain ona izango. Bada mendebaldeko aliatu gehienen aldetik presio diplomatiko handia jasaten ari da Alemania 1970ko hamarkadaren amaieraz geroztik fabrikatzen dituen Leopard 2 izeneko tankeak Ukrainara bidalditzen edo gutxienez horiek dituzten beste herrialde batzuei gatazkara eramateko baimena eman diezaien. Izan ere, lizentzia akordioen arabera Berlinen baimenik gabe ezin dituzte ibilgailu horiek herrialde batetik bestera leku aldatu, horien ekoizlea izateko
daki. Halere, Alemaniak ate ireki dio bere onespenik gabe mugimendu horiek egiteari. Finlandiak eta Poloniak azken egunetan adierazi dute Leopard 2 batzuk Ukrainari entregatzeko prest daudela, eta horri buruz galdetuta Alemaniako atzaren ministroak eren egun nabarmendu zuen ez dutela oztoporik jarriko halako tankeak dituzten herrialdeek planteatzen baldin badiete gatazkara eramatea. Entzun jarraian Ane Irazabal nazioarteko kazetaria. Funtsean Alemaniak esaten duena da ez duela izan nahi Europako Batasuneko herrialde bakarra tankeak bidaltzen dituena, hau guztia koordinatu egin nahi duela mendebaldeko aliatuekin eta Europako Batasuneko estatukideekin, ez duela izan nahi lehen pausua hartzen duen potentzia hori, eta gero bestalde batetik oso argi dauka ez duela talka zuzen bat bultzatu nahi Errusiarekin. Errusia potentzia nuklearra delako eta Alemania ez, eta historikoki harreman politiko eta komertzial oso estuak izan dituztelako. Eta nolabait Scholzek interpretatzen du, Ukrainara Leopard tankiak bidaltzen baditu, horrek nolabait aldatu egingo duela gerraren bilakaera, eta erantzukizun handia izango duela Alemaniak horretan, eta ez du bakarra izan nahi. Bien bitartean Europar Kontseiluak NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundeak eta Ameriketako estatu batuek argi dute Ukrainari emandako laguntza militarra beste fase batera eraman behar da, eta mendebaldeak armamentu astunarekin hornitu behar du. Asier Blas, Euskal Herriko Unibertsitateko geopolitika taldeko kidea. Orain eztabaidatzen ari den armamentu berri honen bidalketa kontutan izan behar dugu hasiera batetan ere Amerikako estatu batuak esan zuela ez duela hori egingo. Rusiar inbasioa hasi eta gutxira, mendebaldeko herrialdeek eta NATOk berak esan zuten hau ez zutela egingo. Hau eginda, goratze prozesu hori, tensionatze prozesu horrek aurrera jarraitzen du, eta hori da kezkagarria. Zer Rusiak inbasioa hasi zuenetik, etengabe, gerra honen tensio goratzeak ez du atsedenik hartzen, eta egoera geroz eta kezkagarriagoa da. Honekin eguneko lerroburuak aipatuta, iritsi eguneko argazkiari heltzeko unean aipatu bezala euskaratik urrun sentitzen direnekin hizkuntzaren auzia landuko du kontseiluak, kohesio eta justizia soziala Ipar Aiara Durreta. Euskalgintzaren kontseiluak 2022ak euskararen eta hizkuntza politiken arloan emandakoa eta 2023ko erronkak aztertu ditu. Hala, kontseiluak nabarmendu duenez, aurtengo lehentasunak, hezkuntza legea, euskararen ofizialtasuna, oldarraldi judizialari erantzutea eta adostasun sozialak zabaltzea izango dira. Era berean, kontseiluak premiazkoa jo du euren burua, euskalgintzatik eta euskaratik aparte samar ikusten duten eragile eta norbanakoekin lan egitea. Nahiko nuke, gainera, honetara gehitzea, orain arte beren burua euskalgintzatik edo euskaratik aparte samar ikusi duten eragile eta norbanakoak, ez? Nolabait ohartzea hizkuntzez ari garenean, hizkuntza auziez ari garenean, ari garela bizikidetzaz, ari garela justizia sozialaz eta ari garela neurri handi batean demokrazian sakontzeaz. Hizkuntza politikak ez direla nahiko deritzo kontseiluak eta horregatik hizkuntza politiketan jauzi bat egin behar dela azpimarratu du. Ordan uste dugu jauzi bat egiteko unea iritsi dela hizkuntz politiketan, hizkuntza politika ausartak behar ditugula, baliabidez hornituak, baldin eta 22. mendera, euskara 21. mendera bezala bizirik eta nora nahiko iritsiko bada. Kontseiluaren aurtengo jarduna bi lan lerro nagusitan laburbildu dute. Batetik abian diren egitasmo eta dinamika zehatzen lanketan jarraitzea. Hala nola, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan hezkuntza legea edo administrazioan euskaren erabilera arautzeko dekretuan eragitea. Nafarroan ofizialtasunaren aldarrikapena arautzea eta Ipar Euskal Herrian hezkuntzako murgiltze eredua zabaltzea. Bestetik, bigarren lan lerroa ere azaldu dute, urgentziazkoa dena, hau da euskararen oldarraldi judizialari aurre egitea. Pentsatu dugu protokolo bat martxan jartzea, nolabait eraso hoien aurreko ezadostasuna, inkluso haserrea adierazteko.
Ordea hitzarmena izenpetu dute Ana Urkiza Eusko Ikaskuntzako presidenteak eta Kike Amonarriz topagunekoak euskal gizartearen beharrei erantzun global eta integratzaileak ematen diardu Eusko Ikaskuntzak 1918tik tokiko sozializazio eta komunikazio eremuetan euskaren erabilera sustatzen ari da. Topagunea 1997tik aritu izan dira zenbait proiektuetan elkarlanean, baina harreman hori estutzea jarraipen batzorde bat eratzea adostu dute bi erakundeek abian dituzten proiektuetan zuzenean inplikatzeko edo lan eta ikerketa arloetan ezagutzak trukatzeko. Hala Eusko Ikaskuntzak 2024an egingo duen biltzarrean parte hartuko du topaguneak besteak beste. Antzera, euskaltzaleen topaguneak euskararen erabileran jauzi bat egiteko sustatuko duen aldaketaren teoriaren prozesuaren alde egingo du Eusko Ikaskuntzak. Eta euskaraz, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak baliorik gabe utzi zuen atzo atzerriko ikastetxeei kurrikuluma eta eman beharreko gutxieneko euskara eta gaztelania orduak zehazten dizkien agindua. Horrela, arrazoia eman zion Bilboko Eskola Amerikarrari eta baliorik gabe geratu da Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailaren 2021ko martxoaren 24ko agindua. Gaur egun agindu horren bidez ikastetxeok behartuta daude gutxienez 1050 ordutan euskara eta literatura ikasgaia ematera eta guztietan eta beste 1050 ordutan gaztelania eta literatura ematea. Alabaina Bilboko Eskola Amerikarrak helegita ipini zion eta baliorik gabe geratu da. Hauxe Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak eman duen arrazoia. Eusko Jaurlaritzak ez diela aurrez kontsultarik egin aginduak eragindakoei eta ez duela behar bezala justifikatu hori ez egitea. 2021ko agindua balio gabetuta aurrerantzean 2012ko martxoaren 12ko egongo da indarrean. Horren arabera derrigorrezko bigarren hezkuntzan gaztelania eta literatura eta euskara eta literatura ikasgaietako kurrikuluma emateko osotara 2280 ordu erabili beharko dira gutxienez. Hezkuntza Sailak esan du beste agindu bat prestatzeko lanean ari direla eta horrek eragina izango duen ikastetxetara joko dutela. Aurrez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 5 ikastetxetan izango du eragina. Bestadetik Jaurlaritza prest legoke beste baliabide osagarri batzuk bilatzeko Arana zentroko plazak jaisteko. Lidea Milibia gizarte politiketako sailburu ordeak azpimarratu duenez, errefuxiatuak ondo hartatzeko tamaina importantea da eta Gasteizko makrozentroa ez da orain arte bi administrazioek partekatututen ereduan ere agertzea. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Instalazioek 14,1 milioi euroko aurrekontua dute. Hala ere, Arabako Foru Aldundiak iragarri duenez, 2009an orduan Aldundiko Arkitektua Zerbitzuaren zuzendariak txosten bat sinatu zuen eta bertan 24 milioi zenbatetzi zuten Arana klinika berritzeko. Beraz, Aldundiak dioenez aurrekontua ez da nahikoa izango. Polemikak okerrera jo du, batez ere EAJ eta PSE alderdien artean. Alde batetik EAJak gogor kritikatu du ez zuela proiektuaren zehetasunak jaso eta adierazi duenez ez du begi onez ikusten eredua ez datorrelako bat EAeko ereduarekin. Adierazpen horiek zenbat erreakzio sortu ditu. Eneko Anduezak PSeren idazkari nagusiak salatu duenez lehendakariak eta Artolazabal sailburuak aspalditik ezagutzen zuten proiektua eta Anduezaren esanetan jarrera xenofoboa eta eskuin muturretik gertu izan dute. Inigo Urkullu lehendakaria deia antolatutako ekitaldian minduta saldu zen PSeren idazkari nagusiak egindako adierazpenengatik. Horrekin batera Urkulluk berretzi du EAJaren posizioa eta argitu du makrozentroak ez direla Jaurlaritzaren eredua. Bere aldetik Amapola Blasco nazioarteko babeserako harrera sistemako Espainiako gobernuko zuzendariak Radio Euskadin iragarri duenez egitasmoa behin betikoa da eta ez dute atzera egingo. Jaurlaritzak adierazpen horren aurrean adierazi du prest legokeela beste baliabide osagarri batzuk bilatzeko Arana zentroko plazak jeisteko.
Lidea Milibia gizarte politiketako zailburuak azpimarratu duenez, tamaina garrantzitsua da eta diseinatu duten proiektua ez da orain arte bi administrazioek partekatu duten eredua. Egoera Hamaikako lantaldeak kalera irten da gasteiztarrei aipatu zentroaz duten iritzia ezagutzeko, Adi. Niri ondo iruditzen zait, ez dut zergaitik ikusten polemika sortu behar duenik, baina ez dut informaziorik hortaz. Ez dut nire iritzia ondo eman, baina nire gaitik ondo dago. Nire ustez ondo dago, azkenean beti dago jendeak esaka okupatzen ari dute, ezakit zer edifizioa ematen badiote leku bat horrela gutxienez polemika hori kentzen da. Bai, ondo, iruditzen zen. Nire ustez ondo, azken finean beti gaudek esaka, ezke daude edozen lekutan, ematen baldin badiegu leku bat, hobeto ez, ni behintzat ondo ikusten dut. Memoria historikoari helduta ordea Urduñako espetxe frankistan hildakoen senideak bilatuko ditu Jaurlaritzak Espainia mendebaldean. Igandean bilera bat egingo du Extremadurako kastuera herrian gorpuzkiak berreskuratzeko egindako lana aurkezteko. Eta aipatu dugu Lerroburuetan ere bi ekintzaile antimilitarista epaitu dituzte Bilbon kuartelaren aurkako protesta bategatik. Hilabete eta 4.500 euroko isuna. Eskatzen dizkigute. Leporatzen dizkigute kalteak. Garrantzi gehiago jartzen diote horma baten kontra egindako kalteak, gerratek sortzen dituzten kalteak baino. Ejércitorik ¡Vota cuartela! ¡Vota cuartela! ¡Vota cuartela! Ekonomia arlora salto Gipuzkoa ez da salbuespena, Bizkaiko Foru Aldundiak bihar piztuko ditu ordainketa arkuak N240 eta B625 errepidetan, eta horren bestez bide horiek erabiltzagatik ordaindu beharko dute ibilgailu astunek. Nafarroan berriz urtearen amaieran ezarri nahi du lehen bidesaria, Abat autobidearen bere zatian. Astelenean piztu dira berriro ordainketa arkuak N1 eta A15 autobideen Gipuzkoako zatian. 76 kilometroko ibilbide hori erabiltzen duten kamioiek ordaindu beharko dute Aldundiak ezarritako bidesaria. Bidesarietan jasotakoa lurraldeko errepideak mantentzeko beharrezkoa dela deritzo Aldundiak, urtero 20 milioi eurotik gora jasotzea espero du. Bidesarien erabat kontra daude garraiolariak, 3,5 tonatik gorako ibilgailuek ordaindu beharko dute bidesaria, 3,5 eta 12 tona bitartekoek kilometroko 22 zentimo ordaindu beharko dute, eta 12 tonatik gorakoek berriz 28. Gipuzkoa baina ez da salbuespena. Bizkaiko Foru Aldundiak hilaren 25ean piztuko ditu ordainketarkuak N240 eta B625 errepidetan, eta horren bestez bide horiek erabiltzagatik ordaindu beharko dute ibilgailu astunek.
BI 025 osorik zeharkatzen dutenek 4 euro terdi ordaindu beharko dute, eta 17,34 euro berriz N 240tik doazenek. Bigarren epe batean, udaberrian ziurrazki ordainpekoak izango dira beste 3 bide, Txorierriko korridorea, Kanpasarko bidea eta A8aren zati bat. Nafarroan berriz urtearen amaieran ezarri nahi du lehen bidesaria, A1 autobidearen bere zatian. Nafarroako gobernuak ere progresiboki ezarri nahi ditu bidesariak gaur egungo kamioen trafiko handia duten bideetan. Bildutako bidesariekin Nafarroako errepide sarean egin beharreko konponketak egingo dituela ziurtatu du gobernuak. Bada Bizkaian garela bada besterik Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko bidea aurrerantz doa. Jaurlaritzak artekari rola hartu du eta atzo goizean bere proposamena jakinarazi zien sindikatuei eta patronalari. Comisiones Obrerasek, Labek eta UGTek osaturiko plataformak jada jakinarazi du haien ustez ez dela nahikoa, hala ere adierazi du negoziatzeko borondatea dutela oraindik. 3 aldeak ostiralean bilduko dira berriz ere. Bizkaiko metalgintzako lan gatazka bideratzeko bigarrenez bildu dira FEM eta Comisiones Obreras, ELA, LAB eta UGT sindikatuak Jaurlaritza bitartekari dela. Momentuz baina akordiorik ez, Jaurlaritzak alde bakoitzaren eskaerak entzun ondoren proposamen bat jarri du mahai gainean. Aurrea pausuak egon dira, hala ere sindikatuen ustez ez dira nahikoak. Aurrera pausuak guretzat egon direla, baina ez direla nahikoak. Hori nola bakoitzak gero interpretatuko du, modu batean edo bestean. Guretzat ez da nahikoa. Oraindik mahai gainean dagoena akordio batera heltzeko, horregatik jarraituko dugu lanean. Baina kasu honetan ere ez da nahikoa izan sindikatu ontzat, eta ez da gudakigula patronala entzat ere. Hortaz, ikusi beharko dugu hemendik aurrera ere, bitartekaritza lan honek aurrera pauso gehiago ekarri ditzaten. Comisiones Obreras, LAB eta UGTek eskatu zuten bitartekaritza, eta FEMek onartu zuen. Ela ere bileran izan da, hala ere uste du negoziazioa mahai ofizialean egin behar dela, eta akordioa mobilizazioen bidetik etorriko dela gaineratu du. Zentzu horretan, ikusiko dugu zer ematen duen bilera hodek, eta benetan patronalak zerbait benetan egokia jartzen daben, baina handik uste dugu, eta uste gorazi behar dela, hori lortzeko uste dugu berriro berraktibatu beharko nukeela graibak eta borrokak Bizkaiko metalean. Negoziatzeko prest daudela adierazi dute sindikatu guztiek eta ostiralean berriro bilduko dira bi aldeak Bilboko Jaurlaritzaren egoitzan. Beraz, ikusteke dago zein bide hartzen duen negoziazioak. Bestalde lan gatazkekin jarraikiela, sindikatuak deituta 20 eguneko greba egingo dute Donostiako onkologikoaren garbiketa zerbitzuan, lehen hilaren 30ean. Ilunion enpresari azpikontratatuta dauka zerbitzu hau eta langileen gehiengoa egoera prekarioan dauden emakumeak dira sindikatuak jakinarazi duenez. Donostian egin duten agerraldian elako kidek azaldu dutenez, onkologikoa garbitzen aritzen diren langileek urtean 20.000 euro inguru kobratzen dituzten, Gipuzkoan kaleak garbitzen dituztenek baino 25% gutxiago. Salatu dutenez, maskulinizatutako sektoreetan antzeko lanarengatik urtean 5.000 euro gehiago kobratzen dute. Egoera honen aurrean onkologikoko garbitzaileek lantokiko hitzarmena negoziatzea erabaki dute. Azpikontratua duen Ilunion enpresak berriz, elak biltzeko egin dituen 3 eskaerei ezezkoarekin erantzun die. Gauzak horrela, grebara joko dute garbitzaileek urtarriaren 30ean hasita. Bestaldetik aurrera jarraituko dugu, kasu honetan beste gai bati iritzita, izan ere ekonomiaren bueltakoak aipatuta kirol arlora salto, mutien osasunak bihar errege koparen final laurdenak jokatuko ditu, Sevillaren aurka afizioak gogoz itxaroten duen partidua bada, Sandra Urra. Bai, Osasunak erregearen koparen finalera pasatzeko partidu bakarra du aurretik Sevillaren aurka jokatuko duena hain zuzen ere. Osasuzaleek gogo handiz itxaroten dute partidua eta horren seinale bada takilak ireki baino lehenago egin diren ilara luzeak. Aforoaren 70 bete da dagoeneko, beraz ikusmira handia dago ea zer gerta daitekeen final laurdenetako partidu honekin, bai eta ikurrekin eta banderekin zer gerta daitekeen zein.
Me han quitado esta bandera me la han quitado la Policía Nacional, me la ha confiscado hasta después del partido. Esa gente que vela por nuestra seguridad me ha quitado esta bandera, sin darme explicaciones. Azkenean hemen badago talka bat, inposatu nahi zaigun futbol negozio ereduarekin, lehenetsiz interes ekonomikoak eta guk planteatzen dugu futbol herritar bat, zalegoaren bueltan antolatuta, eta planteatu duguna da, onartezina dela aurreko asteburuan gertatu zena, ez dugula beste behin ere onartuko, salatuko dugula, eta badela garaia muga jartzeko poliziaren eta segurtasun zerbitzuen zereginari, eta errespetatzeko osasun azaleen oinarrizko eskubideak. Ordea Deportibo Alavés taldeak 102 urte bete ditu, Erne. Eskerrak idari izatearen, elkarri emanetaretzen, gure artetik falta direnak kolbakoitzean ekarretzen, txalo goraka zita mututzen zaita otxaia, babazorroen bufanda gozatuko diteztarria. Deportivo que mentzua gazteiz osoa dautazu gauzutik, zurekin topa egiteko, maitasuna berritzeko, Alavezen abaroan Araba ez da biluzik. Eta eguneko kontuekin bukatzeko Araban garela aprobetxatuta, txosten batek dio, kulturak eragin handia duela zoriontasunean, eta Gasteizko gazteei galdetu gura izan diegu, ea alaxe sentitzen duten, ikus dezagun zer kontatu dioten gazteek Amikako Arabako lantaldeari. Bai, pizka bat kontsumitzen dut. Bai, kontzertu pizka bat, antzerkiak, pop, eta rock. Bai, pizka bat, bai. Adibidez, musika asko entzuten dut eta batzuetan kontzertuetara edo zinemara joaten naiz nire lagunekin. Reggaeton, sobre todo, eta gero baita ere pop agian batzuetan. Eta gero zer... Zineman, azken filma zein izan da? Edo zer, berdin zait, bai. Bai, pixkat bai. Eta zer motatakoa? Kontsumitzen dugu gehien bat, geografia dago kienez, Rusiako gerra eta hori interesatzen zait, eta hori munduan zehar gertatzen dena kontsumitzen dut, hori bai. Bai, gehienetan mugikorrarekin edo ordenagailuan, baina bai. Gehienez musika eta filmak edo seriak denetarik. Osea, gustatzen zait, bai, rocka, pop, reggaetoia, euskal musika. Gehienetan, presentzialki ez, igual agian gehiago mugikorretik edo telebistatik, baina presentzialki ez. Nik uste, adibidez, pilota partidak, ikusten ditut nire aiton amonekin, eta hori, telebistan, igual jaietan, Gasteizko jaietan, juten gara frontoira ikustera, baina normalean telebistatik. Zinema agian igual gehiago, musika baita, mugikorrean noski, baina presentzialki hori, jaietan edo herriko jaietan edo hori. Azken filma, ez dakit. Izango nuke Agur Etxebeste ikastolakin, baina ez dakit.
Eta honekin besterik ez dure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu satarian, hori bai adi jarraian enseago, nora abete Bilboko udaleko mugikortasun eta jasangarritasun zinegotziari egin diogun elkarrezketara, ondo izan eta bihar arte. Gaur bisitatuko dugun herrira etortzeko, Etxarri-Aranatz eta Lizarra lotzen dituen N120 errepide hartu dugu. Lizarragako mendatea igaro eta lehenengo aurkitzen dugun herria ezagutuko dugu. Lezaun, bazatozte? Guazen. Atzera, aurrera eta gora begiratuz, inoraz dago lehengo toki berean. Mikel, Lezauna iritsi gara gaur, behiratze guzki, pentsatzen un kristonotza pasabar genula. Bai, kasi erositxako egualdiza, Hemen ohituta zaudete, ez, hotza pasatzen? Bai, negua luzia eta hotza da normalien, bai. Hemen esaten dugu, ez tala goten kasi sudazkenik ez udaberri. Baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki printza. Azken finean bizina izenaren seinale dira. Negarraren antagonismoa naiz, kompleju denen areriota, etorkizuneko gizaseme perfektua. Orain gauero ibiltzen naiz, bide ilun eta desolatuetan. Natalia, kaixo, Lezaunen eta bildu gara gainera, lehen hemen egon naiz frontoi honetan, alkatearekin, baina orain bestaldean gaude, atzekalde horretan. Mural bat dago hemen, eta hemen bildu gara zurekin. Mural hau zer da, ba? Mural hau da Leonardak izeneko proiektu baten zati bat. Berriaren lehen eguzki printza, azken finean bizina izenaren seinale dira. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagun Nora Abete, Bilboko udaleko mugikortasun eta jasangarritasun zinegotzia, ongi etorri. Eskerrik asko, eguerdion. Bilbok eta munduko beste hainbat hiri buru, egin behar dituen aldaketen artean, aurten airearen kalitatea hobetzeko helburuarekin Europatik etorri den agindu hori betetzea, emisio basuko eremuak ezartzea. Nolako izango da Bilbokoa? Guretzat oso importantea da Bilbon daukagun egoera ondo aztertzea, datuak izatea, gero neurriak martxan jartzeko, Eta horregatik bi ikerketa ezberdinak egiten ari gara, bata da karakterizazio ikerketa bat, hau da, zein motatako ibilgailuak dauzkagun Bilbon, eta zenbat kutsatzen duten, eta gero beste alde batetik, zein den gure airearen kalitatea. Hori emango digu argazki bat, oso importantea gero neurriak martxan jartzeko eta batez ere jakiteko nondik hasten garen eta noragoa zen. Orduan, Bilbo eremua izango da geurea. Bilbori egokituta, gure egoerari egokituta. Eta horregatik oso importantea da jakitea zein den gure mugikortasun ohiturak, egoera, eta gero neurriak eta restrikzioak martxan jartzea. Azterketa fasean oraindik orduan. Izan ere, badira adibide batzuk, ez da, Madrid edo Bartzelona bezalako hiriburu handiek implementatu dutelako dagoeneko eremu basuko zonalde hori, baina bakoitzak era oso desberdinean egin duelako eta zalantzak eta kezkak sortu daitezkelako, ez? Zeri izango duen antza handiagoa Bilbok? Esan dudan moduan, gure ideia da ondo ezagutzea guk daukaguna, gero gure basuzko emisioen gune hau martxan jartzeko, Eta oso importantea izango da guretzat datu fidagarriak izatea guk geurea egiteko. Eta horren gabiltza, Horretan gabiltza. Dena den, honek ekarriko du murrizketaren bat, ziur asko, Nola uste duzu hartuko dutela neurri berriak herritarrek, eta batez ere gidariek, Aldaketak direnean beti sortzen dira kezkak eta galderak, Eta gure erronka, udalaren erronka nagusia izango da ondo azaltzea.
Eta zuk aipatu duzun moduan, lege horren helburua da airearen kalitatea hobetzea. Ez restrikzioak jartzea, baizik eta gure airearen kalitatea hobetzea denok hobeto bizitzeko. Orduan, hau izan behar da gure mezua, ez? Ohiturak aldatu behar dira, pizkanaka gure airearen kalitatea hobetzeko. Eta hau errepikatuko dut behin baino gehiagotan. Helburua da onuragarria denontzat eta azaldu behar dugu. Pedagogia egin, ez? Bai, noski. Gure erronka hause da, eta esango nuke, puntu importantena da ondo kontatzea, ondo azaltzea. Jendea ulertzeko zergatik egin behar dute hainbat aldaketa, ez? Noizka horrek ikusten duzu, martxan jartzea eremua, hauteskundeak daudelako tartean, ez dakit aurretik, ondoren, zer aurrek ikusten duzuen? Aurten izango dugu martxan, eta nik uste dut orain dela urte batzuk talde politiko guztiak udaletzean adostu genuen mugikortasun modelo bat, ez? Mugikortasun jasangarriarena. Eta adostu genuen hainbat neurri, eta hau da bat, gure airearen kalitatea hobetu behar dugu eta gure mugikortasuna jasangarriagoa izan behar du. Europatik datorren agindu horrek dio, ez? Gune batetik hasi behar dela implementatzen, baina gero zabaltzen ere joan behar dela eremu basuko zonalde hori, horrek ez da nahi du era batera edo bestera ohiturak ere aldatu beharko direla, ez Nora? Bai, baina guk oso argi daukagu gure plan estrategikoa adostu genuenetik, ez? Mugikortasuna eta emisioak lotura handia daukate, eta mugikortasuna eta hiriaren kalitatea eta bizitzaren kalitatea lotura estua daukate baita ere. Horregatik, importantea da aldaketak egitea gero eta hobeto bizitzeko. Aintzindaria izan zen Bilbon baita ere abiadura 30 kilometro orduko abiadura hori ezartzen, ez? Besteak beste emisio horiek gutxitzeko, ez? Zer moduz doa? Betetzen ari da, zer moduz doa? Izan da oso erabaki ausarta eta hasieran kezkak ere sortu ziren, ez? Baina orain 2 urte pasa ondoren badakigu onuragarria izan dela hiriarako, baina baita pertsonentzako ere, ez? Istripuen kopurua murriztu egin da eta iaz izan genuen hamarkadako datu basuena. Beraz, oso onuragarria. Eta gero, airearen kalitatea hobetu da eta zarataren maila jaitsi da. Beraz, oso erabaki positiboa eta horrekin jarraitu behar dugu, ez? Jasangarritasunarekin lotuta, ez? Garraioa eskutik doa, garraio publikoaren aldeko apustua ere bultzatzen ari zarete Bilbotik, Bilboko udaletik? Bai, noski. Gure helburua horrekin lotuta dago eta garraio publikoak izan behar dira gure lehentasuna, ez? Ondo mugitzeko hirian zehar eta batez ere gutxiago kutsatzeko eta mugikortasun jasangarriagoa egiteko. Eta kasu honetan, orain dela hilabete batzuk erabaki genuen deskontuak edo garraioarekin lotuta dauden deskontuak luzatzea, ez? Eta sozialistok beti defendatu izan dugu hau. Importantea da alde batetik jendeari laguntzeko eta beste alde batetik ere garraio publikoaren aldeko apustua egitea eta erabilera sustatzea. Eta ikusi dugu iraiatik, beraz, deskontuak sartu zirenetik, gero eta pertsona gehiago erabiltzen dutela garraio publikoak, eta oso datu importantea da, ere Bilbon gero eta auto gutxiago sartzen direla. Beraz, oso positiboa ere, eta gure mugikortasun ereduarekin bat datozela. Deskontu horiek edo tarifa berezi horiek luzatu beharko lirateke, ez dakit zenbat? Bueno, erabaki genuen hau proposatzea eta Espainiako gobernuak hala adierazi zuen egoera nahiko komplikatua zelako, ez? Inflazioa dela eta, kutsadura dela eta, beraz, egoera hau mantentzen baldin bada, jarraituko dugu deskontuekin. Momentuz, 2023an jarraituko dugu eta gero ikusiko dugu jarraitu behar dugun ala, ez? Ados, Bilbora ari da mugikortasun vertikala sustatzen, hau da, igogailuak, zenolako proiektuak daude orain martxan? Bilbon daukagun orografia nahiko berezia da, eta badaude auzo batzuk, non irisgarritasuna
zaila dena, ez? Eta horregatik, udalatik argi daukagu, eguneroko bizitza erraztu behar dela, eguneroko betebeharrak errazten behar dugula, eta horregatik igogailuak oso importanteak dira. Azken urteotan, igogailuaren kopurua asko igo da, orain 60 bat dauzkagu hirian, eta aurten ere beste batzuk jarriko ditugu martxan. Txurdinagan, Errekalden, oso igogailu berezia izango dugu Mazustegin, panoramikoa izango dena, eta beste bat izango da 7 kaleetatik Solokoetxera heltzeko. Azken honek zer esan handia eman du? Suposatzen dugu jakinaren gainean egongo zaretela, zenolako zalantzak piztu dituen eta kexuak ere bizilagunen artean? Bai, Solokoetxen eman zen egoera zaila eta igogailu bat existitzen zela, eta egun batetik bestera enpresak erabaki zuen zerbitzua etetea. Orduan, udaletxetik eta mugikortasun sailetik hurrengo egunetik konponbide bat bilatu genuen eta izan zen lantzadera bat eskaintzea. Guk badakigu lantzadera eta igogailua ez dira gauza bera, baina gure asmoa zen zerbitzua eskaintzea bitartean. Bitartean dinot, udalak beste proiektu bat dauka eta beste igogailu bat jarriko ditu martxan aurten, ez? Zerbitzu hau bermatzeko eta bi auzoen arteko distantziak errazteko. Bi igogailu izango dira, ez? Hain zuzen ere berriak egiten ari zaretenak dagoeneko Alde Zaharraren eta Solokoetxeren artean, baina bazegoen zahar bat aipatu duzun hori, zergaitik ez da hori erabili? Ezin dugu erabili hau momentuz, kontzesio bat dagoelako eta ezin dugu okupatu espazio pribatu bat. Beraz, epaiketetan erabakiko da zer gertatuko den horrekin, baina udalak topatzen ari da konponbideak, eta bat izan da lantzadera eta beste bat izango dira bi igogailu hauek. Autoekin lotutako beste arazo bat eta kexak, datoz batez ere, garraio publikorako gordeta dauden aparkaleku horiek erabiltzen dituztela autoek ere, ez nola helduko zaio gai honi? Egia da egunero Bilbobuseko gidariek topo egiten dituztela auto batzuekin, aparkatuta dauden auto batzuekin, bai haien karriletan eta baita geralekuetan ere. Eta hau, arazo bat da, bai irisgarritasuna bermatzeko eta baita Bilbobuseko zerbitzua kalitatezkoa eskaintzeko, ez? Horregatik erabaki dugu bi auto martxan jartzea, egoera hau kontrolatzeko eta isunak edo egoera salatzeko. Beraz, guk egin nahi duguna da zerbitzua kondizio onenean ematea, baina oztoporik gabe. Bidezari gehiago aurreikusten dira Bilbon ere? Momentuz ez dugu hau mahai gainean. Ez momentuz ez. Ados. Artxandako funikularraz ere, hitz egin behar dugu, izan ere datu osonak eskuratu dituelako, ezta? Bai, oso pozik gaude funikularrarekin, iazko datuak oso positiboak izan dira, eta egia da, gero eta turista gehiago erabiltzen dutela funikularra, baina baita bilbotarraik ere. Bihurtu da beste garraiobide bat, eta erabiltzen dugu egunerokoan, eta oso positiboa da guretzat. Hain gurea delako, ez? Baina justu momentu honetan, biraldaketa prozesu batean gaude, funikularra jasangarriagoa egiteko eta modernoagoa. Eta justu orain, lorategi vertikal bat eraikitzen ari gara, funikularreko plazan, izango da beste gune berde bat, Kastainoz auzoan, eta oso ate polita Artxandarako bidean. Eta gero, goiko partean, bi proiektu ezberdina dauzkagu, bata izango da geralekua modernizatzea eta politagoa eta erakargarria egiteko, eta gero patinak pistan eguzki plakak jarriko ditugu energia berreskuratzeko eta jasangarritasunaren aldeko apustua egiteko.
Hirien jasangarritasunari buruz ezin da hitz egin bizikletaz hitz egin gabe, ezta? Eta hain zuzen ere bide gorrien edo bizikleta biden plana onartuko du aurki Aldundiak eta espero du 12 urteetako epe batean mugikortasunan kultura aldatzea. Nola irudikatuko dugu Bilbo datorren hamarkadan? Guk gogorapen hau egin dugu, ez? Eta gure proiektu estrategikoa adostu genuenean ja imaginatu izan dugu nolakoa izan behar den Bilbo, ez? Eta guk argi izan dugu Bilbo eraldaketa egin zuela, baina pertsonak atzean gelditu zirela. Beraz, zein falta zaigu edo zer egin behar dugu Bilbotik? Pertsonentzako hiri bat eskaintzea eta pertsonak erdigunean kokatzea. Bide berri horretan, era berdinen edo abiatura berdinen ari dira aldatzen erdigunea eta alboko edo periferiako auzoak? Argi dago erdiguneko eraldaketa hori nabarmengoa eta ez? Baina guk sozialistok oso argi daukagu auzoak ere oso garrantzitsuak direla. Bilbo auzoz egindako hiria da, ez? Eta guk adibidez mugikortasun aldetik hainbat proiektu dauzkagu auzotan. Ja aipatu dugu igogailuarena, argi eta garbi hori da bizitza errazteko proiektu oso importantea da, baina guretzat ere adibidez bizikleta puntuak auzo ezberdinetan eskaintzea oso proiektu importantea da. Tao zerbitzua gero eta auzo gehiagotan dago, ez? Iaz La Peña eta San Inaziora zabaldu genuen, aurten Arangoitira eramango dugu, eta gure asmoa da gure politikak gero eta gehiago zabaltzea eta auzo guztietan kokatzea. Erronkak ez direlako gutxi datozen hamarkadan, besteak beste gizarte geroz eta zaharkituagoa ere badugulako, ez? Zenolako aldaketak ekarriko ditu honek hiriburuetan? Kasu honetan, erronka nagusia izango da irisgarritasuna. Eta bidean gaude eta ja lan egin dugu igogailuak eskaintzeko, baina adibidez mugikortasun aldetik egunero lantzen dugu irisgarritasuna, bai autobusetan, baita geralekuetan ere, espaloietan, eta azkenean irisgarritasun gehiago eskaini behar du, eta batez ere pertsona nagusi eta pentsatu behar dugu, ez? Orduan, gure asmoa beti izango da irisgarritasuna bermatzea edonon. Ikuspuntu feminista batetik ere heldu behar zaio gai honi, ezta? Izan ere, esan daiteke hiriak ez ditugula era berdinean bizitzen emakumeek zein gizonezkoek, zaintzalanak erdigunean jartzearen helburu hori, ez? Mugikortasunean zein hiriburuen antolakuntzan eragina dituzten gaiak direlako, ez? Zenolako pausoak eman behar dira? Mugikortasunean genero arrakala ere existitzen da. Eta guk badakigu adibidez emakumeok gehiago erabiltzen dugula autobusak edo garraio publikoak. Eta normalean erabiltzen dugu bai lan egiteko bidea, baina baita zaintza lanak egiten dugulako. Hau datu oso argi da. Eta badakigu ere gizonek gehiago erabiltzen dutela autoa hirian zehar, ez? Eta hau da argazki oso fidagarria, baina guk badakigu adibidez 30 abiadura jarri genuenetik, gero eta emakume gehiagok ausartu dira bizikleta erabiltzeko. Beraz, baldintza onak eskaintzen baditugu, arrakala hau murrizten joango da. Beraz, hau da gure erronka, ez? Eskaintza onak eta baldintza onak eskaintzea. Digitalizazioak ere izango du lekua, datozen hamarkadetan, zenolako eragina izango du mugikortasunean eta jasangarritasunean? Digitalizazioa gurekin daukagu eta oso onuragarria izango da bai erabakiak hartzeko, baina baita kudeaketa efizienteagoa egiteko. Adibidez, digitalizazioari esker guk badakigu zenbat minutu falta diren autobusa heltzeko edo ibilbideak ondo planifikatzeko. Eta onurak hartu behar ditugu gure politikak egiteko, ez? Adibidez, aurten ere
APP berri bat martxan jarriko dugu, taxiarekin lotuta egongo dena, eta hau gardentasuna eta efizientzia eskainiko du. Beraz, onurak hartu behar ditugu, noski. Hiriek eta Bilbok duen erronka handienetako bat izango da, ez? Nola uztartu, nola lotuko diren ingurumena, jasangarritasuna eta herritarrak, ez? Bai, eta guk beti azaltzen dugu autoak urte askotan hartu izan dute espazioa hiritan, ez? Eta orain, bai naturak, bai pertsonak berreskuratu behar dugu espazio hau eta lotu behar dugu eta mankomunean jarri behar ditugu gure bete beharrak, ez? Eta guk oso argi daukagu birnaturalizazio prozesuak importanteak dira, lehen aipatu dugu funikularrarena, baina guk saiatzen dugu beti birnaturalizatzen espazioak, azkenean natura eta pertsonak elkarrekin bizi behar dugu eta leku gehiago behar dugu hiritan. Maiatzan gerturatzen ari da eta udal eta foru hauteskundeak ere gertu dira, ezin dugu aipatu gabe utzi, alkategai izateko aukeratu zaituztela, salto handia da hori, zer moduz daramazu? Nik pozik nago, ilusioz ikusten dut maiatzako hauteskundeak, eta oso argi daukat Bilbo eraldaketa egin duela, baina momentu honetan beste lidergo bat behar duela. Pertsonak erdigunean kokatu behar dugu, eta nik uste dut oso proiektu ona izango dut hiria eskaintzeko, ez? Gainera, aipatu behar baita ere, emakumeek protagonismo berezia izango dutela aurtengo hauteskundeetan, bai hiru hiriburuetan zein foruetan, ez? Aldundietan, kasualitatea da hori? Ez dut uste kasualitatea denik. Guk sozialistok oso argi daukagu, emakumeak goi mailako postuetan egon gaitezkela, eta gainera importantea dela, ez, hau erakustea. Guk benetan sinisten dugu berdintasunean, eta han egotea ez da bakarrik, ez da emakumeak garelako, baizik eta balio dugulako. Nora Abete, Bilboko udaleko mugikortasun eta jasangarritasun zinegotzia, eskerrik asko beste behin Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengo arte, bai.